2018ko debuta, Malagan, oratzen naiz egun horretan Iturraspek ere nerekin debutatu zola. Jode, pasa dira 13 urte ja, pasa dira 13, 14 orainteko ta jo, egia esan enuen ikusi bideoa aspaldi eta egia esan ba momentu hunkigarria. Buruan daukat ni partidu baino lehen ba naiz oso urduri jartzen den horietakoa. Eta horatzen naiz partidu honetan jokatu behar nuela esan ziatenean, ba, urriditasunak izan nituela eta egia esan enuela xista botatzerik izan, ezta? Urduritasuneko momentuak izan ziren. Baina bueno, gero debuta oso gustora, gainera Iturrasperekin huts eta huts bukatu zen partidua eta gustora. Neretzate 300 partidu jokatzeak Atletikekin izugarrizko poza ematen dit, ilusio handia eta egia bilakatutako ametsa da. Azkenen 2008an iritsi nintzen 20 urterekin eta azkenean gauza horietan ez duzu pentsatzen, ez? Eta 11 urte eta gero 300 partidutera iristeko kapaza izan naiz eta lehen esan bezala postasun izugarria eta ilusio handiko momentu, ezta. Ba, hemen egon naizen urte guzti hauetan lesioak errespetatu izan diatela, sorte hori edukidet eta hori egia da disponible egon naizela, ez? Gehienetan azkenean oso gustora, ez? Nik uste horrek ere egiten duela partidu asko jokatzeko aukera hori. Atletiken sartu dituten gol bat edo bi, ezta? Azkenean Sevillaren aurkakoa esan oso gol hunkigarria izan zen, azkenean lehenengo gola Atletikekin, ez dakit zenbat partidu eta gero. Eta gainera irabazteko balio izan zigun partidu horretan. Egia esan oso hunkigarri izan zen, ez? Beste momentu politua, baina batekin geratzeko eta Sevillaren kontrako golarekin. Bai, azkenen nire gol bakarra edo bi gol sartu ditut Atletikekin nire kirol bizitzan eta egia esan Sevillaren kontra sartu nuen gol hori eta gero egia esan aldagelan jaso nuen harrera niretzat izan zen kriston momentu hunkigarria, ilusio handikoa eta konturatu nintzen ni asko poztu nintzela, baina nire ingurukok ere bai, ezta? Eta hori oso polita izan zen eta egia esan, bi momentu hauek asko gogoratuko ditut nire bizitza osoan. Pita Velasco Carballo y el Athletic Club de Bilbao es supercampeón de España. 4-0 en la ida, 1-1 en la vuelta. El Athletic Club es campeón de la Supercopa de España. Hoy vamos a tener el Supercopa. Y ya saben, urte hauetako beste bi momentu onenak ez badira, hiru bideo hauen artean hemen daude, ez? Nire Atletiken ibilbideko hiru momenturik onenak edo garrantzitsuena behintzat eta bi superkopak batez ere, ezta? Atletikekin bi titulu irabazi izana, bi titulu oso zail, lehenengo superkopa goratzen naiz 2015ean Bartzelonaren aurka, ida eta bueltako eliminatoria eta hemen San Mamesen lau huts irabazita gero sentsazioak goratzen naiz, gure sentsazioak ez ginen fio, ez? Bartzelonaren kontran Camp Nouen zeingo genuen eta egia esan partidu oso matera zitzaigun banako horrekin eta gure lehenengo superkopa. Eta bigarrena lehenengo urtean, oraindik ere 2021an, urtarrilean,
ba, beste oso momentu oso oso unkigarri bat, beste titulu bat, horren pena ba, bueno, gure jendearekin ezin ospatu izana, baina bueno, hemen hamaika urte hauetan ba, ba izan dituten bi momentu oso garrantzitsu eta berezienetako dira. Bai, bai, ni onera hoi urterekin etorri nintzenean, bueno, lehenengo ikusi nuena hori izan zen, ez? Hau gauza berezi bat, hemen sentimentu eta ilusio berezi bat zegoela, bai aldagelan, bai afizioan, bai kalean, bai Bizkaia guztian, ezta? Eta baita Bizkaiatik kanpo ere. Eta, bueno, hori ba, pixkanaka, ba, bueno, interiorizatzen joan nintzen, eta bueno, aipatu dituzun Iraola, Susa, Demar, Gurpegi, Garmendia, guzti horiekin, ba, beraiek ere nire erreferentzia izan dira, eta bueno, beraiek sartu diaten sentimentu ba horrekin, ba, hemendik aurrera gauza bat argi daukat, ezta? Ni onera 20 urterekin etorri nintzanean, ba bueno, ezagutu nuela zer den hau, gauza da filosofia ezberdina, bai, baina hortik aparte ere hemen egunerotea oso berezia da, oso ezberdina, ni kanpoan egon naiz beste bi taldeetan, egia da oso gustora egon naizela, baina honekin ez dago konparatzerik, ezta? Hau desberdina da eta beti izango da horrela. Orduan hoi urterekin onera etorri eta gero, gauza bat argi daukat. Hemendik aurrera eta bizi bitartean ba Atletikeko bueno, beste afizionatu bat izango naizela, naiz eta hemen egon edo ez egon, ezta? Eta horrekin garatzen naiz. Agia da ba bueno, 11 urte hauetan bueno, oso maitatua sentitu naizela, bai aldagelan, bai klubarekiko, baita afizioarekiko ere. Eta bueno, esango nieken gauza bakarra edo bueno, nik uste ba nere baitan dagoena, ba azkenean afizio dela, ez? Parte handi batean talde hau edo klub hau ba hain garrantzitsu egiten duena. Eta beraien eta gu jokalarion eta klubaren artean, ba nik uste egin daik egon goza politena horrekin jarraitzea dela, ba, Atletik beti ba, nahi degun tokian ikusteko, ezta?